Ekaineko gertakari arrazisten ondoren, konpromiso bat hartu genuen udaletik. Hernanin, elkarbizitza eta kulturartekotasuna oinarri izango zituen prozesu bat abiatzea. Urritik abendura bitartean, Gizagune Fundazioa arituko da lan horretan. Herritarren iritziak eta pertzepzioak jaso eta egoera bideratzeko proposamenak landuko dituzte. Aldi berean, aurreikusita genituen hainbat ekimen aurreratzea eta indartzea eskatu digu egoera honek. Alde batetik, eraso arrazisten kontrako protokoloa osatzea Amer eta herriko eragileekin, eta bestetik, zurrumurruen aurkako tailerrak antolatzea, gai honetan formazioa jaso nahi duen herritar ororentzat. Helburua argi dugu, Hernaniko aniztasuna aintzat hartuta, herri kohesioa eta komunitatea sendotzea.